Espainiako estatuan, hiru komunikabide taldek, Mediasetek, A3mediak eta Prisak kontrolatzen dituzte audientzien, 160% eta publizitatearen 87%. Gainerakoa, hein haindi batean, beste enpresa talde batzuen artean dago banatuta. Horien artean, Vocento edota Unidad Editorial. Enpresa horietakoa administrazio kontseilutako kide dira, besteak beste, eraikuntza enpresak, inbertsio fondoak, handiki pribatuak eta banka. BBVA, Banco Santander, Popular, CaixaBank, zeinak komunikabideak kontrolatzeko elementu gehigarri bat duen, komunikabide guztiek duten banku sor handia. Horregatik, ez da harritzekoa tertulietan, erreportajetan eta albistegietan gai batzuk ia-ia ez aipatzea. Fondo publikoekin egindako bankuen erreskatea esaterako, edota etxegabetzeen drama. Benetako banku sektore publikoa sustatzeari buruzko mahai ingurua telebistan, ezinezkoa. Eta banka nazionalizatzeaz hitz egitea, debekatuta. Hori bai, behin eta berriro errepikatuko digute Venezuelako krisia ekonomiaren joera sozialistaren errua dela. Egun batean Santander eta Gizako bankuak nazionalizatzea otu zitzaion gobernuarena, baina herrialdeak pairatzen duen erabateko blokeo ekonomikoaz ez dute txintik esango. Pluraltasuna salduko digute, baina gezurra da. Ustez kontrako joera politikoa duten telebista kateek, La Sextak eta Antena 3ek adibidez. Jabe berbera dituzte. 2013an Rafael Correa buru zuen Ekuadorreko gobernuak legez debekatu zuen bankuak komunikabideen jabe izateko aukera. Prentzaren askatasunaren aldeko kanpaina edo bestela esanda, bankaren aldekoa sekulakoa izan zen. Hemen ez dute horretara iritzi beharrik. Eztabaida galarezita dago. Bankak isiltasunaren legea ezarri du. Inork ez ditu merkatariak hain azkar botako komunikabideetatik.